Kaixo guztioi, gaur Euskadi Lagunkoiako kanalean Maite Lonbide gizarte ekintza berdintasuna eta lankidetzako zinegotziarekin aurkitzen gara. Bera Legazpiko udalean da zinegotzi. Herria 2015ko martxoan atxikitzen Euskadi Lagunkoia sarera. Eta momentu honetan belaunaldi arteko harremanak sustatzeko programa bat dute martxan. Eta gaur honi buruz galdetu nahi diogu Maiteri. Maite, programa oso ondo doala jakin badakigu. Ekimena azaltzerik izango zenuke, mesedez? Bai, egunon guztioi. Legazpi belaunaldien arteko proiektua da. Proiektu orokor batean zenbait programa desberdin, eta programa horietan ekimenak edo ekintzak jada martxan jarrita ditugu batzuk, eta horiei buruz hitz egingo dugu hasiera batean behin. Gero, nahi izan ezkeo, bukatzeko proiektu orokor horri buruz ere, zerbait komentatzea edo esatea nahiko nuke. Bai? Ados. Orduan, joango gea konkretutik zita, orokorrago horretara. Orduan, belaunaldien arteko harremanak gizarte arloan esango genduke, Legazpin jada urte batzuk egiten zirela, esango genduke arte desberdinak edo erakunde desberdinak beraien kabuz, beraien artean loturari gabe edo. Adibidez, orain dela ja 4 urte izango die, ikastetxe batek antolatzen zituen Legazpiko zaharren egoitzakin batean, belaunaldien arteko topaketak jarraitzen dute egiten, eta hauek die adibidez jokuak. Bai. Orduan, ekimen bat edo ekintza bat izango litzeke, belaunaldien arteko jokuak, nun egoitzako persona erabiltzaileek eta ikastetxeetako ikasleak beraien artean antolatzen dituzte urtero txapelketa batzuk. Desberdinak. Horre lortu dena izan da, belaunaldien ikuspuntu horrekin, lehengo jokuak eta oraingoak nahaztu eta elkartrukatu dugu. Ondo. Hori adibide bat da, ezta? Hortak zaparte, nagusilanekok ere egin izan dute bere kabuz, zentroko personekin eta baita etxez bizitzatukoekin ere, harremandien arteko harremanak ere, eta guk ikusi gendun 2016-en, badala denbora. Bai. Legazpi Lagunkoia egin genuen, diagnostikoa egin genuenean, konklusioetako bat edo ardatz bat izan behartzala, belaunaldien arteko harremanak, proiektuak eta ekintzak. Orduan, nola baiten gendun, lehen egiten ziren puntualki, esaten dizutan ekimen horiek, nola bait ordenatu, programa baten barruan sartu, eta arraskeo 2019 urtetik aurrera, badaukagu ja zerbait landutagoago edo nolabait esateko gorputz konkretu batekin eta ordenatuago, antolatuago, horrela erabiltzen. Orduan, jarraitzen dugu, esan dizutan bezala, bai egoitzan, bai eguneko zentroan, baita etxebizitza tutelatuetan ere, lanen bitartez, joku belaunaldien arteko ikuspuntu horrekin txapelketa horiek jarraitzen dira egiten, oso interesgarria die, bai bertako persona erabiltzaileentzako
bere familientzako, baita nahi duena parte hartu daitekelako, eta noski ikasleentzat, beraientzako oso errealidade desberdine biatu dute eta jarraitzen dute egiten. Bai. Eta hortaz aparte, baita daukagu Legazpi belaunaldien arteko proiektu orokor horretan, gizarte laborategi bat, daukela izena Gizarte Lab, eta hor, iaz, eta 22an, antolatu genuen lehenengo sukaldaritza txapelketa belaunaldien arteko. Hori oso ondo atera zan, lehenengo aldi izateko, antolatu genuen menu errez bat, ensalada eta patata tortilla, eta lortu genuen 10 talde osatzea, eta talde bakoitzak eduki behar zituen 3 partaide, eta beraien artean, gutxi gora bera, saiatu ginen, 25 urteko aldea egotea, adinean, bai? Hor lortu genitun, baitona monak, jamak, eta mehalabak egotea, edo, zoken izan beharrikain, danetik osatu. Baina bai, gure intentzioa, helburua zala, taldeak belaunaldien arteko persona desberdinekin osatzea, eta gero, gehien bat, beraien artean, aldaritza aitzaki horrekin, harremanak sortu. Oso ondo atera zan, eta hain ondo atera zela pentsatzen dugu, aurten ere, joan bezper aldera edo, daukagu ja aurreikusita. Eta urtero ez baldin bada, bi urtetik behin edo ikusiko dugu, horrekin martxan hartzeko asmoa. Primeran. Bigarrengo ekimena. Hirugarrena, beste txapelketa bat da, hemen Euskadin oso kaldari eta txapelketari eta holakotan gustatzen zaigula. Bai, lehia ez da gustatzen zaigu. Ibiltzea, eta ikusten dugu gaina dela modu errez bat, nahazteko, ez? Hirugarren ekimena da, eta iaz egin baita lehenengo aldiz eta aurten ja egin dugu, ontxe pasadie Legazpiko jaiak maiatzean eta ja txapelketa horren sariak banatu genitun, Apirilaren 30, eta die Integi, dala beste elkarte bat, beraiek deitzen die bere buruei Asociación de Jubilados y Pensionistas, Integi, 1000 bazkide daude, Legazpi 8.300 zanle ditu, horietatik 1000 bazkidea dira. Eta 1000 horretik gora ere, bazkide ez izan arren, erabiltzen dute gizarte zentroa. Gizarte zentroak bizitza potente bat du, eta beraiek, tegi elkartekok kudeatzen dute prensati bat, eta proposatu zuten baita, guain arte, urtero, guentxe bertan, atzo bertan, zebiltzen jokun pelketan baita, egiten dute Gipuzkoa mailan, herri, gero finalistak elkartzen die eskualdeka, eskualde horietatik beste finalista batzuk ateratzen die, guten die semifinaletara, eta gero finala aurten Legazpin izango da. Urtero herri desberdin batean egiten da Gipuzkoa. Eta horrela ikusi zuten, aukera, eta egintzan, iaz, lehenengo aldiz da aurten izan duten bezala bigarren aldiz, ikasleekin ere dana batean. Eta ikasi dituzte, deskubritu dute, zer dan toka, zer dan dana, konak sartzea egel bat, dago hau azabalek da. Bolotan baita,
Legazpike izan do tradizio aspaldiko bat bolotan, eta ja, personak oso adinduak zebiltzen hor, eta etzegon erreleborik hortan ere, eta guain, ikastetxekin batera, hemen Legazpin 3 ikastetxe ditugu, lortu dugu, belaunaldien arteko harreman hori sortzea, eta talde bat osatu da, ikaste jentekin, ikaslekin, eta hor gabiltzen. Eta gero, aipatuko nuke laugarren ekimen potente bat baita ere, oso garrantzizkoa, asko kostazu zitzaigun aurrera ateratzea. 2019 urtean ni zinegotzi bezala zinditzenen irailan bertan ginen gai honekin, eta da, tipitapa, osasungarri zeok edo bilbide horiek egiten direla ostegunero urteetan, eta horre gertatzen zen, zenbat persona adindu ezgaitasunagatik utzi egiten zituztela bilbide hauek edo paseo hauek emateari, beste batzuk egoitzara juntzielako, edo, esango genduke, beraien menpekotasun areagotze horrekin, edo horren ondorioz, taldea gelditu zala, nabil lagunekin. Zien oso konkretu, eta ja, herri mailan ikusten zen, ekimen bat, talde txiki batek egiten ditu ostegunero paseoak, ezta? Eta berriro ere, Legazpi lagunkoia diagnostikoa, eta hortik ikusita, beste ardatz bat, belaunaldien artekoa izan dana bezala, tipitapako hori hartu eta ingendun, dozen uno. Bai, ez da, uztartu, ez da, biak. Buelta bat eman, osatu, baita ikastetxeekin konektatu eta harrera ona izan genuen. Iazko, ez ikastetxe haue baizik, eta iazkoan puntualki hasi ziren etortzen, ikasle batzuk, pizkat ikustea zertan hau, eta parte hartze bat izan genuen, baina aurtengo ikasturtean, bukatzear dagoen honetan, lortu dugu ikastetxek beraien kurrikulutan sartzea, beraien ez dakize asignatura izan leiken, baina bakoitzak bere moduan, eta edokagu egutegi bat, nun hilero, lehenengo ostegunean ikastetxe bateko pitatoz, bigarrengo ostegunean bestea, eta bigarrenen ikastetxe. Bigarrengo osteguna, bakarrik gelditzen dira, hasierako edo tipitapako betikoak. Bai. Horre egiten dira paseok aparte, egiten dira beste ekintza batzuk, eta izaten die, egualdi txarra baldin badago, haiken dute baloiekin jolastu, zenbat ariketa fisiko baita ere, egualdi honaiken bado baita ere, egiten ditugu noizbehinka ekintza berdinak, adibidez, hemen erdian daukagun deitzen zaion osasungarri parkeak, badakizela egoten dien tramankulo batzukela soinketa egiteko, eta monitore bat etortzen zaigu kiroldegitik, eta beraiekin egoten da, eta elementuz guten da, saltzen nola erabiltzen dien, zertarako dan bakoitza, eta hori ere, eta hoi momentuz martxan ditugunak, hoiek izan. Zein dira helburua? Bueno, bai kasu batean, jokuen kasuan, tipitaparen kasuan noski ere, osasuneko duen ariketa fisikoa egitea, noski, baina batez ere, beraien arteko, belaunaldien arteko harremanak sustu. Hori, da, danok esaten dugu, aldaketa bat, zelen etortzen ziren ikaslek eta beraien taldetxoan iten zuten paseoak tipitapan egidez, eta hoen ja nahasketa lortu dugu. Ja,
harremanak sendotzen doaz, Bai. nahiko sendoa dira, garagunekoak ere parte hartzen dute, nola ez? Bai. Aha. Eta adibidez, badare batzuk, beti, tokatzen zaien ostegun horietan, elkartzen diela, eta nik eramango dut, ja izenakin pili, bere Bai. aukian. Aha. Eta Aitor, juten da pilikin. Eta Aitorrek eta pilik ja, badute Ja, harreman bat konversazio dute. bat. Bai. Eta, gero, belaunaldien arteko ikuspuntu honekin, gure Legazpiko proiektu integral eta orokor bat batuko nuke, pandemia dela eta 2 urtez zeratu zaigu, 2019 urtean gure gobernu planean helburutan idea behintzat bagenuken nondik nora joan behar zan, eta udalak erosi zon eraikin bat. Aha. Hemen daukagu eraikin handi bat, Bai. 5 pisukoa, eta hor gure proiektu zarra edo egingo ditugula. Etxebizitza tutelatuak, Bai. persona autonomo edo ezgaitasuna edo menpekoentzat, Bai. 75 urtetik gorakoentzat, Bai. oraindik ondo daudenak, esan duke, Hori da. eta egingo ditugu baita ere, deitzen zaie etxebizitza dotazionalak edo, baina die, hobeto ulertzeko gazteentzako edo edozein famili motantzako etxebizitza. Zango die, sozial edo deitzen dan tokiarekin, eta epe zera. Baina ez da izango eraikin bat nun batzuk hemen bizi dira eta beste batzuk hemen baizik, eta beraien artean interaktuatu edo harreman horiek izango dituzten baldintza horrekin sartuko diela horrea bizi. Horretarako badare egongo die zerbitzu amankomunak, eta beraien artean dugu komunidad internacional. Eta ja da koilean beheko solairua bukatuta dago, solairu ditula esan dizut, lehenengoa ja obra martxan hasita dago, obra ja esleituta dago, obra osoa, baino bukatuta daukagu ja beheko solairu. Beheko solairuan, gure asmoa da, orain arte eguneko arreta zerbitzua etxebizitza tutelatuetan dagoena area eramatea. Eta hor, metro asko dauden eta esparru gela desberdina dauden, nahi dugu baita ere, ja, gela bat, espazio edo gune belaunaldien arteko ekimenak egiteko izatea, eta ja egitzea toki bat horretarako. Horre gure asmoa, ja erosi dugu telebista handi bat, ez bakarrik telebista pelikulak edo dokumentalak edo argazkizarrak eta berrik eta ikusteko, baizik eta aukera izateko, beraiek, eta bai helduk, beraien bideo propioak grabatzeko, eta elkarrekin ikusteko, adibidez, beste zenbait ekintza ja buruan edo idea moduan baditu. Eta espero dut, nahiz eta nik ja legealdia bukatzen detan eta zinegotzi izatea detan, baino beste aldetik, bueltako naiz nire lehengo lanera, ni gizarte langilea naiz, eta datuen koordinatzen naiz. Eta bueltako naiz horrea, orduan nolabait jarraituko dut, baita ere, proiektu honetan
ilusio handikin. Ze Eta ondo. bukatzeko, esango nuke, esparru edo gune honetaz aparte, badugula beste bat ja diseinatuta, eta da gizarte zentro. Lehen komentatu dizut, nola gizarte zentro eraikin handi bat daukagun baita ere, Bai, beheko solairuan eta lehenengo solairua igual ezautuko duzu. bai. Hor, garai baten, hango bazkidek juntakok edo elkartzen ziren askotan bere saltxeo egiteko, bere bazkarik, bere afarik, bere meriendak eta Tomas egun esanen bat Torra eta San Martinen odolkia. Sukalde bat dago, sukalde industrial bat dago, Bai, ondoan, dagoen gela, ja ari gara ritzen, bai. eta hor esango da beste gune bat, nun edozein herritar, edozein adinekoa, daukiko do baita gune bat, belaunaldien arteko harremanak eta edozein persona bertan ere bere menak Bai, ze ondo. Bauzketzute ekimenak herrian. Eta ere ikusten, pasau gehala, jente asko pentsau edo esateatik, ikusten hone gizarte zentroa bakarrik persona helduentzako zala, osea, Ja, bai, bera debekatua bai, dutela. bai. Bakarrik Ja. bazkide izaten ginela. Eta ez, orain, egin ditugu zenbait kanpaina, Bai, prentsa bai. horreko, Zabalduz, ezta? Jende jakin dezan. adierazteko, jakinen garbinetzeko, hori ez dela horrela, eta Sike herrian honek bidean izugarrizko gaude, aldaketa. eta- Bai, Eta, ondo. zer suposatuko den herriarentzat, ni pentsatzen dut suposatuko duela, nola baite modu desberdina, baina bueltatzea, lehen izaten genitun gure aiton amonekin harremanak etxean, gure etxean erten ziren, guain, Bai, zentro batzutan daude, baina, bilatzea, harreman hori sustatzea. Delako ekintza edo eta gainaz erantzun ona eduki dezute herriaren aldetik. oso erantzun ona. Bikain. Ikastetxeko arduradunekin oso ondo, ikasle hasiera batean etortzen ziren ekintza hauetara, beste edozein gauzatara juten dien bezala, ber zertaz dijon, kuriosidadekin, Bai, eta hoen ja, hau edie DBH-ko, kamala, Bai. urte, ja nerabek, naturaltasun guztiarekin hauntza guten die. Ze ondo. Eta herri mailan, ikusten da, oso politie da, eta unkigarrie, ikustea, ostegunero, igual, 60 lagun elkarrekin herriko bidetxo hori egiten. Eta egiten dugu ez herritik kanpora edo kanpoko Bai. eta handikasi, eta gero bukatzen da beti, herriko kale nagusiti pasatzen, eta ja, jentea, edozein herritarrek badakite, zeintzu dien, da zertan nahi dien, da... Hori da. Hori ere importantea da. Oso aberazgarria. Ekimenak egitea, baina ekimenak ere, komunikatzea edo herrian zabaltzea. Bai, eta jendek ikusi dezala. Gu daukagu ja nahiko barneratuta udalean behintzat, eta zenbait elkartekin batera, esan ditzen Bustintegitan agustan ginen bat, oso barneratuta belaunaldien ikuspuntua. Jakingo dezute Legazpi, dela, bigarrengo herria, joan, daukagula, persona adinduen kopuru gehiena. Portzentaiarik handiena, bai. 95 urtetik gora momentu honetan ja, 127, Bai. eta bataz bestekoa Gipuzkoan 24 baldin bada hemen ja, 1 puntu goite gabetze. Bai. Eta ja, 60 gorakok, ja, bagean, 100
eren bat, 14. Bai. Orduan, zer gertatzen da, geroz eta jente adindu edo zaharrak edo helduak askoz gehiago garela eta izango Bai. garela hemendik epe motzera, Bai. ume gutxigo daudela eta Hori da, bai. zenbat eta apartego bizi izan gean edo orain arte ez genduen ikusten edo etzien ekimena sortzen, orain gure asmoa hori da. Dago oso barneratuta eta oso garbi hortik junta. Bai. Bestela galduko da, Udari gabe. Eta orain arte bezala, hori zentroak edo egoitzak edo getoak zaharrentzat eta ikastetxeke umentzat, Bai. egu ja, gune batzuk finkatu. Bai. Oso ondo, Maite, ze interesgarrie. Zenbat gauza egiten ari zaten Legazpin, zorionak, eta gutzako plazer bada Euskadi Lagunkoia barruan egotea, sarearen barruan. Horrela utziko dugu, eta, ea jendea animatzen dane baita beste herrietan horrelako ekimenak aurrera eramatea. Eskerrik asko, Maite. Zuri, Arantxa, ondo izan. Berdin.